Ondara bi urte hasi ginen, lehenbizi hasi ginen Izaskun aldetik autokompostakin, eta gero egialdean ebait hori 70 bat familio badaude sartuta. Eta gero hasi ginen pixkanaka, asko auzon, da gero hemen Uzturren, Meterio Arrez eta beste herrian pitinka joan ginen banatzen, da hor dauden da 40 bat famili, oain, eta beste 40 bat sartzeko da aukera da. Eta bai, esan zuen bezala, bai, ez zura dirudu, baina oain, azkenen lehen ditzen dira horazainekin da 20 metro kubiko da atera eta daude. Karomen banatuko dira, asmoa dugu banatzekoa 6 edo 7 metro kubiko. Kontutan izan behar da, ez dala erabiltzen soiltxuli behortan hau lurrakin da nastu gara, torren jendek ez dauka zertan emanik eundoko kilo mordan, nun ez daukon batza hundi bat. Hau da, nolabet beste lurraren lagungarri izango nolabet ez. Eta oain aiga banatzen, gero ontzen esaten dana, ondu inbehar du nolabet, heldu inbehar du, hor ere metro kubiko desentea duzko, eta gero iptzen da nolabet zizpaile batetik edo nolabet kriba pasa. Txarraka da horre konpostagunetan jarri gendun, prensa bidez ezabaldu gendun, da gero konpostagunetan jarri gendun, nola izango zen garraukena, ez da, pentsatzen dez dola erabat itxitaukiko, garrasmoa gendun, non bat itea nolabet konpostaren inguruan da jende animatzea. Eguraldik ez du gehiagik landu, baina jendea txarraka etortzen batzuia komentatu dute, marrobi dauzkala, beste gizara daukala, lore galdatzeko tare bantxe da garai, eta batzare baina jendea hasi da, lurra maneatzen hasi da, eta hori garai politiena bantxe da, olako ongarri da, natuala da, batzatan eta etxeko lore ontzietan eta botatzeko.